eta aritu, kolpez kolpe, bihar arte. Arnasa pizka bat eman du inflazioak abuztuan. 3 hilabetez gora egin ondoren, 2,10 jaitsi da Hego Euskal Herrian 10,5%raino ine Espainiako estatistika erakundearen arabera. Erregaien merkatzearen ondorioz jaitsi da inflazioa eta lotura dauka horrek Ameriketako Estatu Batuen eta Europako Batasunaren atzeraldi hotsekin. Kontrara, beste bi gastu nagusietan prezioen gorakadak ez duetenik. Elikagaien prezioaren gorakada jada 13,9%ra heldu da. Hori bai, 3,10%ko igoera hori azken hilabeteetako txikiena da eta hurrengo hilabeteotan baieztatuko balitz esan nahiko luke elikagaien garestitzea goia jotzen ari dela. Hor haragia, ogia, zerealak, esnea, gazta eta arrautzak garestitu dira batez ere. Halere elikagaien gainetik etxeko gastuak ari dira garestitzen, hor sartzen baitira gaza eta argindarra. Gabon guztioi, abuztuko KPIa 10,5%an gelditu da eta espero baino gutxiago jaitsi da elikagaien prezioaren 13,8%ko igoera esanguratsuaren eraginez. Datuok ezagutu berritan ikusi beharra dago halako inflazioari nola aurre egin. Gurean Alberto Alonso PSeko legebiltzarkideak heldu dio gaiari entzun. Benetan datu kezkagarria dela, badaramagu hilabete batzuk, gora eta gora. Egia da baita prozesu oso komplexua dela eta faktore ezberdinak daudela jokoan. Geopolitika tentsio horiek edo Ukrainiako gerra, gazaren eta petrolaren presioa, baina bagabitzen ikusten bi gobernuetan, baita bai Espainiako gobernuan eta baita ere Eusko Jaurlaritzan neurriak hartzen, ez? Azkenengo hilabete hauetan adibidez Espainiako gobernuaren neurriek 30,000 milioi eurokoak izan dira, ez? Neurri ezberdinak, batzuk adibidez energiaren tasaen jetziera, IVA hori jeistea, beste aldetik pentsioen balioen handitzea. Kotizazio epea ez duela 35 urtera zabalduko iragarri du Eskribak. Pentsioen erreforma adosten saiatzeko Espainiako gizarte segurantza ministroak beste bilera sorta bati ekin dio sindikatuekin eta patronalarekin batera. Europako funtsak jaso ala ez dago jokoan. Jospo Barruria Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea. Suposatzen dut tontuak ez dira eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Eta azken 10 urteetan, azken aldiz, bildu zen atzo goizean Lehorteen maila, egoera zein den aztertu eta irtenbideak bilatzeko. Intia Sozietate Publikoak txosten bat egin du Itziar Gomez Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariaren eskariz eta begien bistakoa dena berretsi dute. Datuek 130 inguru murriztu da belardien eta larren ekoizpena, azken 10 urteetako batazbesteko ekoizpenarekin alderatuta. Urbasan dago jateko gutxien animalientzat, 153 gutxiago gauzak horrela, Lehortearen ondorioei aurre egiteko abeltzainei 6 milioi euroko laguntza prestatzen ari dela iragarri du Nafarroako gobernuak. Artean euririk egiten ez badu nekazariei ere egoera zailduko zaiela ohartarazi du Ene sindikatuak. Patxiku Irizarri, Ene sindikatuko kidea. Lehorte honek orain abeltzainei ekarri baldin badie kaltea, momentu honetan egoera nahiko kritikoan daude baitaren Nafarroako herriberan, zeren Iesako urtegia iaia hutsa dago eta momentu batetik bestera moztutzen aldute uran emaria lurrak ureztatzeko, ez? Hau gertatzen baldin bada, sektore horretan ere arazoak izanen ditu. Inguruneari lotuta ere Lutxanako herritarrek eta Barakaldoko mugimendu ekologistak Zerralta Zamarkaldeko zuhaitzak moztu dituztela salatu dute eta udalak egindako arborizidioa ezagutarazi eta salatzeko sinadura kanpaina bat hasiko dutela iragarri dute. Bertan 600 etxebizitza eraikitza aurreikusten da. Entzun dezagun Jarraian Madalena Ruiz Fernandez mugimendu ekologistako bozeramaileak.
Movimientos ecologistas sentimos que al matar y trocear los árboles de nuestra Alameda de Serralta nos han arrancado otro testigo material de nuestra historia. Ipar Euskal Herrira begiraldiz, bihar asteazkenean bilduko da Parisen Ipar Euskal Herriko ordezkaritza bat, Frantziako hezkuntza ministeritzako kabinetearekin. Bi aipagai izango dituzte mahai gainean, murgiltze eredua eta azterketak euskaraz pasatzea. Besteak beste Euskararen erakunde publikoko presidente Antxon Kurrutxarri izango da han, eguerdi honetan ordea, konexioa egin dugu berarekin eta horrela aritu da biharko bilkuraz. Bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxura guzen arabera ikusiz udauntan Pap Endiai, hau da hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen. Hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Gauekoak izeneko programa aurkeztu da Gasteizen udazken neguko denboraldirako aisialdi gune alternatibo sortzaile, parte hartzaile eta osasungarria sortzeko. Idoia Ruiz kolektiboaren ordezkariak azaldu dizkigu ekimenaren nondik norakoak. Programaren helburua batez ere da gazteei zuzendutako eskaintza bat, aisialdi alternatibo eskaintza bat eskaintzea, ez? Eta batez ere haiei ere proposatzea ez bakarrik aktiboki parte hartzea jardueretan, baizik eta ere jarduerak berak sortzen parte hartzea. Eta lerroburuekin bukatzeko kultura arloan Belodromoko kontzertu proiekzioa berreskuratuko du 70. zinemaldiak. 7 filmen eszenak proiektatu ahala horien soinu bandak zuzenean joko dituzte Euskadiko Orkestrak eta Andramari abesbatzak. Doan da saioa, baina gonbidapena eskuratu behar da. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ostean, bueltan da Donostiako zinemaldian jada klasiko bilakatu diren saioetako bat. Belodromoan egin ohi den kontzertu proiekzioa. Ikusentzuleen saiorik kutunenetako bat izaten dela eta etenaldian zehar asko galdetzen zietela noiz berreskuratuko ote zuten, horixe nabarmendu du Jose Luis Rebordinus, zinemaldiko zuzendariak. Bada ohi bezala jaialdiaren lehen larun batean, 17:00 eguerdian puntuan hasiko da Belodromoan 7 soinu bandaren emanaldi sinfonikoa eta film horien ezenen muntaketa uztartuko dituen ikuskizuna. Ekonomia arloko gaiei berriz iritsita aipatu dugu, orain gutxi pentsioen erreforma adosten saiatzeko, Espainiako gizarte segurantza ministroak beste bilera sorta bati ekin dio sindikatuekin eta patronalarekin batera. Aiara Durreta lankideak azalduko dizkigun nondik norakoak. Pentsio reforman adostu gabe geratu ziren neurriak zehazteko astelenean bildu ziren Espainiako gobernua eta eragile sozial, sindikatu eta patronal nagusiak. Lehenengo batzarra bukatuta oraindik ez dute hitzordurik zehaztu eta horrez gain, bileran ministerioak ez du proposamen idatzirik egin eta ez da aparteko nobedarik izan. Kotizatu beharreko urteko purua eta gehiagizko kotizazioak igo ala ez dira adostu beharreko gaiak. Negoziazioak baina erlujupekoak dira, urte amaiera arteko epea baitu. Izan ere, Bruselasen oniritzia behar du erreformak eta horrek baldintzatuko du Europako funtsen bigarren ordainketa handia jasotzea. Negoziazio mailaren nondik norakoak azaldu zituen astelenean eskriba ministroak eta irmoki ukatu zuen kotizazio epea 25 urtetik 35 zabalduko duela. Realmente no estamos hablando de aumentar estrictamente el plazo de cómputo. En este momento y crecientemente cada vez hay más realidades en el mercado de trabajo durante los últimos años de la vida laboral no son necesariamente los mejores. Bien bitartean Euskal Herriko pentsiodunek bestelako iritzia dute. Asmoa hori da, euren asmoa hori da, esan edo ez esan, Europarekin berba eginda daukate, eta aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25-era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35-era pasatu nahi dute. Eta
suposatzen dut tontuak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zelako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Lerroburuetan esan bezala, Alberto Alonso egonda eguerdiko magazinean eta inflazioari aurre egiteko prozesua konplexua dela adierazi du. Honetan datu kezkagarria dela, eta badaramagu hilabete batzuk, gora eta gora. Egia da baita prozesu oso konplexua dela, eta faktore ezberdinak daudela jokoan. Geopolitika tentsio horiek, edo Ukrainiako gerra, gazaren eta petrolaren presioa, baina, bueno, bagabitzen ikusteet, bi gobernuetan, baita bai Espainiako gobernuan eta baita ere Eusko Jaurlaritzan neurriak hartzen, ez? Azkenengo hilabete hauetan, adibidez, Espainiako gobernuaren neurriek 30.000 milioi eurokoak izan dira, ez? Neurri ezberdinak, batzuk adibidez, energiaren tasaen jetziera, IVA hori jeistea, beste aldetik, ez dakit pentsioen balioen handitzea. Azkenaldian bizitako krisiei erreparatu, egungoari aurre egiteko, hainbat ezaugarriei erreparatu behar zaiela dio entzun. Bi krisi bizi izan dugula, azkenengo 20 urtetan, edo gutxiago, 15 urtetan, eta bi eredu desberdin ikusi ditugula. Alde batetik, 2008ko krisian ikusi genuen nola eskuina gobernuan dagoenean, neurri gogorrak jarri zituen, eta bankaetxeak salbatzeko, eta halako gauzak egiteko. Nik uste dut gaur egun, krisi honen aurrean, ezaugarriak dira lehendabiziko prioritatea denontzako, Eusko Jaurlaritzarako, Alderdi Sozialistarentzako baita, eta inor kanpoan geldi ez dadin. Nik uste dut hori dela foku bereziena, ezaugarrien ekonomia zaintzea eta indartzea. Bestelako eztabaidagai izpide bankuei eta enpresa energetikoei zerga bereziak esartzea eskatzen du. Duela urte batzuk eman zieten dirua bueltatzea ere eskatzen du. Lehen esan dugu, 2008 urtean milaka milioi sartu genuen bankuetxetan. Nik uste denbora iritsi dela gaur egun bankuetxeak eta energia enpresak itzuli dezaten diru hori eta zaugarrienei eta gizarte osoari banatu dezagun inflazio hori neurtzeko eta beruntzka jotzeko. Nik uste dut justiziazkoa dela. Azkenik, egungo testuinguruari erreparatuz, hausnarketa egin du PSeko legebiltzarkideak entzun. Testuinguru konplexu batean bizi garela eta gaur egun, oin arte bi urte luzeko pandemia baten bizi izan gara, oin arte hori guretzat arrotza zen, baina gaur egun gure bizitzan eta gure beldurretan sartu den gauza bada, hor dago aldaketa klimatikoa, hor dago Ukrainiako gerra, geure atetan dagoen gerra bat, eta egia da testuinguru gogor batean bizi garela, baina hori esan da ere, nik uste dut eta sozialistok defendatzen duguna zera da, geuk hartutako konpromesuak tinko mantendu behar dugula. Orain urte batzuk hartu genuen, ez bakarrik hemen Euskadin, baizik eta mundu mailan, Pariseko konpromesuak, gero Europa mailan, badukagu geure konpromesuak, estatu mailan, klima aldaketa lege hor mantentzen ditu beste konpromesu batzuk, eta hemen Euskadin ere baditugu. Ezin duguna da gaur egun, derrepente, zalantzan jarri dena, eta atzeruzka begira hasi. Nik uste tinko mantendu behar garela, eta sinesgarritasun pizkatxo bat politikari eman nahi baldien bediogu, sinesgarritasun hori emateko, nik uste dut geure konpromesuak mantendu eta tinko eraman behar ditugula. Beti berdina pasatzen dela, Alderdi Popularrak poterea galtzen duenean, derrepentean, ahaztu egiten da konstituzio bat daukagula, ahaztu egiten da legeak betetzeko daudela, eta hor dabil bere bueltaka eta bere zarata mediatikoan, eta bera jakingo du, halako blokeoak dirua suposatzen du hiritarrentzako, blokeo honek zera suposatzen du baita ere sinesgarritasun hori galtzea edo bintzet txikitzea, eta beraiek jakingo dute zertan dabiltzaten. Nik uste dut arazoa larria dela,
eta ikuspuntu oso motxetik ari direla jolasten. Nik uste dut konstituzioak argi eta garbi uzten duela zer egin behar den, eta egin dezagun ba. Beste gai bati jorratuko diogu orain. Lanalde enpresako telemarketingeko langileek euren lan jardunean geldialdia egin dute gaur lan baldintza duinak aldarrikatzeko. LAB eta SK sindikatuek deituta. Hilabeteak daramatzate enpresarekin soldata igoerak negoziatzen, baina zuzendaritzak negoziatzen jarraitzeari uko egin dio eta horrexegatik egin dute protesta gaur. Bertan izan da Aiara de Urreta lankidea. Lan baldintza duinalde lanaldeko langileek euren jardunean geldialdia egin dute LAB eta SK sindikatuek deituta. Telemarketingeko beharginek Hego Euskal Herrian dagoen errealitate ekonomikorekin bat datozen soldata igoerak negoziatzen daramatzate hilabeteak enpresarekin, baina egoera hoberantz ez duela egin salatu dute sindikatuek. 1.200 pertsonek lan egiten dute egun lanalden eta telefono bidezko zerbitzuak eskaintzen dizkie enpresak Euskaltel, Iberdrola, EDP eta Kutxabank bezalako enpresei, baita Eusko Jaurlaritza eta Bilboko udalari ere. SK eta LAB sindikatuek salatu dutenez, egoera ez doa hoberantz eta enpresak negoziazioari uko egin dio. Hori dela eta asteartero geldialdiak egingo dituzte lanaldeko langileek eta irailean 30 gainera grebara deitu dute sindikatuek. LAB eta SK sindikatuok erabaki dugu badela garaia kalera irteteko eta horregatik lanuzteak egingo ditugu iraileko astearte guztietan eta greba egun osoan irailaren 30ean. Orain lanaldeni erakusteko unea da gu gabe deiak ez direla erantzuten. Merezi dugu soldata duinak izatea. ELA sindikatuak argi du eta ez du sinatuko KPI araberako soldata bermatzen ez duen lanitunik. Horrez gain, egungo lan hitzarmenen negoziazioan, oztopoa ez dago sindikatuetan, patronaletan baizik, ELAk azaleratu duenez. Izan ere, langileen pobretze prozesu bat martxan dagoen bitartean, KPI-aren igoera zuzenean lotzen du ELAk enpresen mozkinekin. ELA sindikatuak argi du ez dute sinatuko KPI araberako soldata bermatzen ez duen lanitunik eta egungo lan hitzarmenen negoziazioan oztopoa ez dagoela sindikatuetan, patronetan baizik azaleratu duelak. Planteatzen dutena 3% ez da iristen. Hori da arazoa. Bermatzen baldin bazaigu KPI-a, guretzako helburua lortuta hau. Baina tamalez ez gaude hor. Izan ere, sindikatuaren arabera, langileen pobretze prozesu bat martzan dagoen bitartean, KPI-aren igoera zuzenean lotzen du ELAk enpresen mozkinekin. Zergatik igotzen ari den KPI-a besteak beste, enpresen etekinak handitzen ari direlako, inoizko gorakadarik handiena izaten ari direlako. Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak hartutako neurriek gainera, enpresen interesei bakarrik egiten dietela mesede uste duelak. Soldata berdina dela gutxi gora bera, eta babesa ematen zaiola beste behin ere patronalari, eta gero hartzen diren edo hartzen ez diren neurri politikoen inguruan zer gertatzen den. Urkullu lehendakariak proposatutako errenta itunak enpresa irabaziak babestu nahi dituela soldatak txikiagotzearen truke salatu du sindikatuak. Zein da Urkullu proposatzen duen errenta paktu hori? Planteatzen duena da soldaten 7%ren devaluazioa. Egoera horrela 3 soluzio proposatu eta eskatu ditu ELAk. Baina KPI-a igo behar da. Soldatak igo behar dira. Prezioei mugak jarri behar zaizkie. Eta zergak jarri behar zaizkie gehiago irabazten dutenei. Eta inoizko etekinak lortzen ari direnei. Edonola ere, ELAk argi du hitzarmenek KPI-aren baliokidea den soldata igoera bermatu behar dute. Eta Satxe sindikatuak jakinarazi duenez, Osakidetza zigortu egin dute greba eskubidea urratzeagatik. 2 sententzia jaso ditu aurka Galdakaoko ospitalean eta Uribe eskualdeko 2 osasunetxetan gehiegizko zerbitzu minimoak esartzeagatik greba egunetan. Hala Osakidetzako zuzendaritzari jarrera aldatzea galdegin dio erizainen sindikatuak, euren aburuz agerian geratu baita nolako jarrera antidemokratikoa duen. Horrez gain, Osakidetzaren egoera larria dela
esan dute sindikatuek legebiltzarrean. Lehenik egoeraren diagnostikoa egin zuten 7 sindikatuk eta jarraian legebiltzarreko kideek euren iradokizun eta galderak egin zituzten. Guztiek nabarmendu zuten osasun arloko profesionalen beharra. Eta klima aldaketaren 5 inflexio puntu aktibatu egin direla beldur dira zientzialariak. Besteak beste glaziarren urtzeak aipatzen dira, tropikotako koral uharrien desagertzea eta Ipar Atlantikoko itsas zirkulazioaren korronte garrantzitsu baten kolapsoa. Ikus ditzagun jarraian, xetasun gehiago. Science aldizkarian argitaratu den ikerketa zientifiko batek erakusten du klima aldaketaren 5 inflexio puntu aktibatu direla. Zientzialariek 16 puntu identifikatu dituzte eta horietako 5 arriskuan direla azpimarratu dute. Groenlandiako eta Antartikaren mendebaldeko glaziarren urtzea, eskualde borealetako izotz iraunkorren bat-bateko urtzea, tropikoetako koral uharrien desagertzea eta Ipar Atlantikoko itsas zirkulazioaren korronte garrantzitsu baten kolapsoa. Horiek ala klimaren egoera kontrolpean izatea gero eta zailagoa izango da, segurtasun klimatikoaren berme direla aintzat harturik. Esaterako Barentxeko itsasoaren neguko izotzaren galera dugu kasu. Atlantikoko urrepelak sartzen diren heinean, izotz gabe uzten ari da neguan izoztuta egon ohi den itsaso hori. Zientzialarien arabera horrek eragin nabarmena du zirkulazio atmosferikoan, Europako kliman eta Atlantikoko egorako iraultze zirkulazioan. Science aldizkarian argitaratutako ikerketaren arabera aipatzen diren 16 inflexio puntu horietatik batzuk laster egongo dira gainditzeko zorian. Amazoniaren degradazioa, ekialdeko Antartikako glaziarren azpiko arroen kolapsoa edo Hego Amerikako mendiko glaziarren desagertzea. Zientzialariek berretsi dute gizakion karbon isurketak eragiten duela klima aldaketa eta 2 eta 3 gradu arteko berotza izango dela mende honen amaierarako. Gaur egun 1,1 eta 1,2 gradu berotu da munduko temperatura, ikerlariek egindako neurketen arabera. Bada inflexio puntu horiek gainditzea saihesteko, CO2 isurketak erdira murriztu beharko lirateke hamarkada bukatzerako. Ingurumenarekin lotuta ere, Ebroko Konfederazio Hidrografikoak ohartarazi du Bardeako urestatze sistema arriskuan dela 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izanez gero eten egingo dute eta 74 hektometro kubiko daude orain. Esako urtegia 16% soilik dago beteta. Azken 10 urteetan azken aldiz, bildu zen atzo goizean lehorteen maila egoera zein den aztertu eta irtenbideak bilatzeko izan ere 10 inguru murriztu da belardien eta larren ekoizpena. Azken 10 urteetako batazbesteko ekoizpenarekin alderatuta gauzak horrela, lehortearen ondorioei aurre egiteko abeltzainentzako 6 milioi euroko laguntza prestatzen ari dela iragarri du Nafarroako gobernuak. Sandra Aurra, Iruñatik. Gaurko eguna euritsua bada ere azkeneko hilabeteak oso lehorrak izan dira Nafarroan. Horregatik, 10 urteetan lehenbiziko aldiz lehortearen maila aktibatu da foru komunitatean. Intiak landa garapenerako Nafarroako erakunde publikoak egindako txostena oinarri hartuta. Abeltzainak bizi duten egoera zailari aurre egiteko 6 milioi euro jarriko dituela iragarri du Itziar Gomez kontseilariak. Besteak beste, lehortearen ondorioz sororik gabe geratu diren abeltzainak laguntzeko eta Ukrainiako gerraren ondorioz pentsuen prezioei ere aurre egiteko. Nafarroak ezoiko hilabete lehorrak bizi ditu. Zelai eta mendiak horiskak daude uda hasieratik eta abeltzainak ekainean hasi beharra izan ziren aberentzako elikagaia mendira igotzen, soro berdeen faltagatik. Hay zonas que aunque llueva ya no se va a recuperar porque ya pronto son zonas altas, vienen los hielos y entonces ya la hierba ya no sale, se quema. El nivel de forrajes va a ser precios prohibitivos. Si ahora está caro, después va a estar bastante más. Entonces la situación es muy complicada. Egoeraren larritasuna ikusirik lehortearen maila aktibatu da foru komunitatean 10 urteetan lehenbiziko aldiz.
Intiak landa garapenerako Nafarroako erakunde publikoak egindako txostena oinarri hartuta. Abeltzainek bizi duten egoera zailari aurre egiteko 6 milioi euro jarriko dituela iragarri du Itziar Gómez kontseilariak. Dirigida además principalmente a ese sector ganadero y fundamentalmente a la ganadería extensiva, pero queremos sacarla de manera que pueda estar concedida en el primer trimestre del próximo año. Baina Aidorteak ez ditu abeltzainak bakarrik kaltetu, nekazariak ere kezkatuta daude oso. Intiaren txostenaren arabera uztaren murrizketa oso nabaria izan da eta urtegien egoera ere apartekoa da. Urekarpena minimo historikoetan baitago 1980tik. Hala ere, Ebroko Konfederazio Hidrografikoko ustiapen arduradunak Teresa Kaberok ziurtatu du urtegi guztietan hornikuntza bermatuta dagoela. Gaurkoan gurean izan ditugu Carmelo Landa eta Maialen Ferreira eguerdiko magazinean, beroaren eta Aidorten inguruko egoera larria dela dio Carmelo Landak eta naturan bertan izaten ari den eragina begibistakoa dela. Apur bat, kezka alarmara eta aserrera ere bai, ez da, nik uste motiboa daudela gauza biletarako. Lehenengo eta behin alarma, ze geure esperientzia personalagia aditzera ematen digu, hemen askotan esaten zaigu, baina egoera kezkagarriago eta larriago ere badela, ez da. Esan zitzaigun, bildu ziren adituak, Nazio Batuen erakundearen ardurapean, eta estatu guztiak edo gehienakan egon ziren, hartu dira neurri batzuk, ortope bat jarri da, gradu eta erdi besterik ezin gara igon, eta orain adituak, hor dago IPCC deitzen den plataforma bat mundu mailan, hainbat ehundaka aditu elkartzen dituena eta Nazio Batuen erakundearen agindupean lan egiten duena, eta esan du argi eta garbi begira. Erritmo honetan, espada zuzenketa sakonik egiten, 30 urtetan 3,2 gradu igoko dela. Hori da benetan ondorio, kalkule ezina dituen zerbait, ez da? Eta ari gara ikusten, urtetik urtera, pasadan udatik, oraingo udara hori konstatazioa da, bero ikaragarri hau, eta ez bakarrik hori. Hau da, naturan bertan, espezietan, faunan, floran, nolako eragina daukan, eta nik uste benetan alarmarako, baina alarmatik haratago nik uste nolabaiteko matxinada bat egin beharko dugula. Eta datu bat emango dizuet, nik dakidala, zientzilari asko elkartu da mundu mailan eta zientzilarien matxinada deitzen dute mugimendua, eta ari dira pentsatzen gauza harrigarria, iaia zientzia fikzioa ematen du, baina zientzilarien greba bat egitea. Ez dakit nola gauzatuko den, baina hori da nik uste alarma egoeraren termometroa, eta gainera zientzilarik dadituek jarrera hori hartzen badute, besteok ere herritar normalok esango dut, edo giza herritar guztiok hartu beharko genituzke neurri batzuk. Lutxanako herritarrek eta Barakaldoko mugimendu ekologistek Zerralta Zumarkaleko zuhaitzak moztu dituztela salatu dute, eta udalak egindako arborizidioa ezagutarazi eta salatzeko sinadura kanpaina bat hasiko dutela iragarri dute. Bertan 600 etxebizitza eraikitzea aurre ikusten da. Barakaldoko udalak Zerraltako zuhaitze osatzen zuten 100 urtetik gorako 40 zuhaitz moztu ditu, Lutxana auzoan, 600 etxebizitza eraikitzeko. Horren aurrean auzo elkarteek, ekologistek eta alderdi politikoek arborizidioa salatu eta sinadura kanpaina bat abiarazi dute. Lutxana ni olbida ni perdona lelopean, udalerriko zuhaitzien aurkako ekintza honen aurrean sinadurak biltzeko. Movimientos ecologistas sentimos que al matar y trocear los árboles de nuestra Alameda de Zerralta nos han arrancado otro testigo material de nuestra historia. Herritarrek diru publikoarekin dozenaka zuhaitzil dituztela salatu dute, eta Amaia del Campo alkatari eta EAJ-PSE koalizioko tokiko gobernuari herritarrak engainatzea egotzi diete. Zapuztuta, minduta eta suminduta sentitzen direla esan dute. Nos sentimos frustradas, dolidas e indignadas, especialmente ante sus engaños descarados que hemos podido constatar en estos últimos días en el intercambio de sus propios emails. Gainera azaldu dutenez, etorkizunean eraikiko den parkaren gainean zalantzak baino gehiago daude.
Izan ere Juan Antonio Pizarro etxebizitza plangintza eta hirigintza kudeaketako zinegotzi delegatuak dio parke berri horretan 2300 zuhaitz baino gehiago izango direla, espezie autoktonen eta esotikoen artean. Proiektu honen sustatzaileak ordea 500 zuhaitz besterik ez zituen aipatu. Batak dioenetik bestera alde handia dago eta kezkatuta daude herritarrak. Una diferencia del 80%. No hace pensar si al final la cosa quedará en un par de maceteros. Testu inguru honetan Barakaldoko EH Bildu salatu duenez, beste behin ere jeltzaleak eta sozialistak bat etorri dira sustatzaile pribatuen interes ekonomikoekin eta Lutxanako bizilagunen interesak defendatzeko erantzukizun publikoa alde batera utzi dute. Era berean Elkarrekin Barakaldok Twitterren azaldu duenez, zuhaitz mozketa azpikeriaz egindako plana da. EAJ PSE udal gobernuak auzokideekin jolastu baitu. Ingurumenarekin lotutako elkarte ezberdinek deituta, erraustegien aurkako gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan alderdi ederretik abiatuta. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima lelopean osatu dute katea. Bada protestarako arrazoiez aritu da gaur gurean, Juan Migalataz, errausketaren aurkako mugimenduko kidea eguerdiko magazinean entzun. Bat izan dugu, lehen hipotetikoki eta orain ja frogekin, erraustegiak sortzen duen kutsadura. Erraustegiak gure erreputsak erretzen ditu eta aireratzen ditu batetik. CO2 eta nitrogeno oxido kantitate erraldoiak esate baterako erretzen den zabor kilo bakoitzeko karbono dioxido kilo bat sortzen du. Eta gero hortaz aparte, benetako pozoinak ere aireratzen ditu. Metalastunak, suranoak eta abar. Hortaz aparte, ja funtzionatzen hasi zen ezkeroztik, bi aldiz erredu, argitz erreka, bertatik pasatzen den erreka, bi aldiz erredu. Eta bigarren hontan gainera jarraitzen du durak. Bada bi hilabete antzeman genuela ibaiak utxe dute zegoela, eta oraindik ez dute inolako konponbiderik jarri. Bestalde, hortik sortzen diren zepak eta errautsak, hor barreiatzen dira, Nafarroan, Valladolid, hemen zepa toksikoak, errautz toksikoak, han eta hemen barreiatzen dira, eta, bueno, hori xeda esabatzen duguna. Kutsadura aipatu duzu, nola bizitzen ari dira egoera, Alboko auzokideek? Bueno, Alboko auzokideetan ere denetik dago, ezta, batzuk asko kezkatzen dira, eta beste batzuri bosta jolatzaile, beste arazo guztietan bezala. Eta ez da ingurukoak bakarrik, ingurukoak kezkatu daitezke batez ere botatzen ditun pozoinengatik, hau da dioxinak, uranoak, metalastunak, oso pozoin arriskutsuak dira eta batez ere ingurukoi eragiten die. Baina botatzen dituen CO2 eta nitrogeno oxido kantitate berraldoiak planeta osoan bizi dugun krisi klimatikoa areagotu besterik ez dute egiten, eta horren aurrean ere, bat izan bezala, jarrera diferentzia daude. Batzuk asko kezkatzen ari dira eta beste batzuri, ez zaie hainbeste ere inporta bizi dugun egoera hain larri hau. Erraustegiak dena den zaborrarekin dagoen arazoari konponbidea eman dio? Ez noski, zaborrak gure bistatik kendu besterik ez du egitegiak. Guk sortzen dugun aireratu egiten du, erre eta aireratu egiten du. Zabor kilo batzeko CO2 kilo bat sortzen da, eta CO2 horrek krisi larrialdia areagotu besterik ez du egiten. Orduan ez da inolaz ere zaborren arazoaren, hondakinen arazoaren konbidea ez da inondik inora erraustegia. Beste alternatiba batzuk martxan jarrita daude leku batzuetan eta beste batzuetan jarri egin behar dira. Gainera, nabarmendu duzu ezta, asteburuan egin zenuten mobilizazio horretan nabarmentzen zenuten erraustegiak erretzen dituen hondakinen gehiengoa birziklatu daitekeela, ez? Honen arabera, eta baita ere esan beharra, ez, hori ere salatu zenutelako, Bergaran beste erraustegi bat egiteko asmoak dituelako Eusko Jaurlaritzak, ez dakit zen horako sentsazioak edo zer deritzozue horrelako proiektu gehiago egiteko aukeraz? Bueno, bi gauza aipatu dizkiatzu, batetik, errefusak edukientzira joaten diren
zabor gehienak birziklagarriak direla, guk egin ditugu hainbat eta hainbat karakterizazio, errefusaren karakterizazio Donostiko kontenedoretan, eta beti ateratzaigu 80-90 edo gehiago papera, ontzi harinak, materia organikoa dela. Esan beharra dago Donostia dela Gipuzkoan biztanleko errefus gehien sortzen duen hiria, hori ere egia da. Eta Bergarako ere zer diogun, lehen hor zegoen zulo bat ia inork ezagutzen ez genuena, Zaldibarko zulo hori, eta han sartzen zen dena. Orduan, hondakin industrialak ere ara joaten ziren. Papertegietako hondakinak ere ara joaten ziren. Ura, goiti bera erorritzenean, orain alternatiba bat bilatu beharra dago. Eta alternatiba hondakinak murriztea eta sortzen duenari birziklatzea o berrerabiltzea eskatu ordez, buruatu zaien beste erraustegi bat egitea Bergaran. Eta Bergarakoaren ondoren agian beste bat egingo dute, ondo ateratzen baldin bazaie, beste nunbait. Eusko Jaurlaritza honek erraustegiaren apustu trinkoa egin du, eta horri aurka egiten ari gara. 2 urte dira Donostiako erraustegia martxan jarri zela, eta ordutik zenbait arazo izan dira bertan. 3 aldiz errea transformadorea, pilatutako zaborretan sute bat izan da, 2 aldiz kutsatu dute bertatik pasatzen den arkaitzerreka, eta gutxienez 96 aldiz itzali eta piztu dira labeak honek suposatzen duen kutsadura gaindosiarekin. Une honetan transformadorea hondatuta dago eta elektrizitaterik sortu gabe ari dira zaborrak erretzen. Ildo horretan ez da azalpenik eman erraustegiaren arduradun tekniko eta politikoen aldetik. Donostiako erraustegiaz gain Bergaran ere Balogren enpresak Jaurlaritzaren eskutik hondakin industrialen erraustegi bat eraiki nahi du. Erraustegi honek urtean 592.000 tona gas, 90.000 tona ur kutsatu, 8.000 tona hondakin arreskutsu, metal astunak eta diosina sortuko dituela aurreikusten da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 7 paper fabriken hondakinak bertan errez. Testuinguru horretan Donostia bizirik errausketaren aurkako mugimenduak eta Bergarako Larramendiko arnasa plataformak deituta gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan. Alderdi ederretik abiatuta estropaden bigarren eta azken jardunaldi erabakigarria ospatzen ari ziren artean. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima aldarripean osatu dute katea. Ildo horretan eskaera bat luzatu diete agintariei, hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko plan eraginkorrak. ELA, LAP eta Komisiones Obreras sindikatuek eta EH Bildu eta Ezker Anitza IUk bat egin dute protestarekin. Ezker Anitzako harrak alderatu du adieraziz ingurumenaren aldeko horrelako protestak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Larrialdi klimatikoa kontuan hartu beharra dagoela ohartarazi du eta Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ez dutela benetako inplikazioa salatu du. Marketina alde batera utzi eta hondakinen lege berria betetze eskatu dio Ezker Anitza IUk Gipuzkoako Foru Aldundiari. Lege horrek organikoak gainontzeko hondakinetatik bereizera derrigortzen duela gogoraraziz. Irailaren 9an Frantziak Espainiaren esku utzi zuen Iratxe Sorzabal euskal presoa. Frantziako Justizia Administrazioak ezarritako zigorra bete ostean Espainiara bidali zuten. Espainiako Auzitegi Nazionalak ere 24 urte eta erdiko zigorra jarri baitzion joan den otsailean egindako epaiketan. Baina haren abokatuek epaiaren kontrako helegitea jarri dutenez, auzia ebatzi bitartean behin-behinean libre uzteko eskatu zuten haren abokatuek. Orain Auzitegi Nazionalak erabaki du eskaera aintzate sartzea eta Sorzabalen behin-behineko espetxaldia luzatzea. Auzitegi Nazionaleko zigor arloko epaileek uste dute bidezkoa dela behin-behineko espetxaldia luzatzea egozten dizkioten delituen larritasuna dela eta. Etak 1986an Gijonen eginiko atentatu batean parte hartu izana egozten diote Sorzabali. Epaiketan presoak torturak salatu zituen eta adierazi zuen bere burua erruduntzat jo zuela tortura horiek saihesteko asmoz. Haren abokatuek helegitea aurkeztu dute Espainiako Auzitegi Gorenaren aurrean, uste baitute ari ere Tristrain doktrina aplikatu ahal zaiola.
Duela 32 urte tiroketa bat izan zen Irunberriko arroilan. Espainiako Barne Ministerioaren bertsioaren arabera arroilan zeuden 3 pertsona identifikatzera joan zen Guardia Zibilaren patrulla bat, etako kideek tiro egin zuten orduan eta Jose Luis Herbaz sarjentua hil. Ondoren ihes egiten saiatu ziren. Urrengo goizean Jon Lizarralde Andoaindarraren eta Susana Arregi Oñatiarraren gorpuak agertu zirela zabaldu zuen Guardia Zibilak buruan. Tiro bana zeukaten geroztik, bertsio dantza ibili zuen Espainiako Barne Ministerioak eta orain benetan zer gertatu zen argitzen saiatzen ari dira gure bazterrak eta aristi, eta horren ondorioa da lekukoak aurkitzeko abiatu duten kanpaina. Izan ere, epaiketaren sumarioan aipatzen dute umez beteriko 2 autobus zeudela arroilan gertaerak hasi zirenean. Gasteizko udal kirol erakundeak eraman zituen hara txango batean. Eta lerroburuetan aipatu bezala, Ipar Euskal Herrira bihar asteazkenean bilduko da Parisen Ipar Euskal Herriko ordezkaritza bat, Frantziako hezkuntza ministeritzako kabinetearekin bi aipagai izango dituzte mahai gainean, murgiltze eredua eta azterketak euskaraz pasatzea. Besteak beste, Euskararen erakunde publikoko presidente Antxon Kurrutxarri izango da han. Gaurkoan gurean izan da Leire Regadas lankidearekin solasean. Bi gai izango dituzte mahai gainean, azterketena eta murgiltze ereduarena entzun. Bihar ez da sehaska joaiten, Pariserat. Bihar Euskararen erakunde publikoa da joaiten Pariserat, parlamentariekin. Eta orduan guk ikus molde orokorrago dugu eta sehaskaren borroka guk bat egiten dugu sehaskaren borrokarekin, ez da dudarik. Justifikatzen baitugu Euskararen aldeko politika publiko eraginkor baten parte baita. Horrela gira joaiten EEPerekin barkatu Pariserat. Eta bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxurak guzen arabera ikusiz udauntan Pap Endiai, hau da ezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen, hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena, eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Horiek ditugu gaiak. Izan ere, nolakoa izaten ari da Hezkuntza Ministerioaren jarrera, murgiltze ereduarekiko, azken aldian? Murgiltzearekin, orduan gauzak bide honetik doaz, sartze untan 3 gela berri ideki ditugu Euskaraz murgiltzean, barkatu, eta zabaldu dira ere, zeren ama eskoletan egiten zen garaian bakarrik lehen biziko 2 urteak. Eta orain, Hezkunde Ministeritzak hori orokortzen du 3. urterat. Egan nahi du, 3 gela berri ideki direla ama eskolan, eta orokortu direla ama eskolako 3. urteari ere beste 4 geletan. Gauza berria, eta joan den 2021 bateko abenduan,
atera dela ministeritzatik zirkular bat, hau da juridikzio mailan lege maila apalena, baina nala ere zirkular honek ahalbidetzen du murgiltzea ama eskolatik at. Eta aurtengo berri handia eta ministro berri horrekin da gertatzen, da lehen mailan, guk deitzen dugu hori CP, frantsesez, lehen mailan idekitzen dela, egan nahi du, ama eskolatik at, ikasten delarik irakurtzen eta idazten. Guretzat hori euskara politika publiko batentzat da berri biziki hon bat, egan nahi du zabaltzen aldela ama eskolatik at, hori dena guk nahi ginuke bihar segurtatu eta nahi ginuke plantatu lan bat elkarkidetzan Hezkunde Nazionalarekin, segur izan ez, beste eskaera batzu etortzen balin badira bereziki lehen mailan eta ez bakarrik ama eskolan, lagunduko gaituztela eta zabaldu eta garatuko eginen dela mugiltzea. Aukerak beraz, egon badaudela badirudi. Ikusiko duguea biharko bilerak zer ematen duen, baina beste gai bati ere duta, murgiltzea ez aparte aipatu duzu azterketak euskaraz egiteko aldarri hori eramango duzuela mai gainera, urteak dira ez aldarrikapen hori badagoela. Aurtengoaz, zer nabarmenduko zenuke? Aurten oska bat gorago joan da, aldarrikapena, bada urteak eta urteak sehaskak egiten duela. Gero, ez da hainbeste urte ere, zeren garaian Hezkunde Nazionalak utzi ditu azterketak euskaraz egiten. 2017an zientzia azterketa, hau da, problematikoa dena, zientzia azterketa, brebeta da 15-16 urtetan pasatzen den lehen azterketa nazionala, frantziarentzat. 2017an brebeta zientzietan pasatu zen euskaraz. Eta geroztik, Blanquer zen ministroa, ondotik 2017-tik 2022, Blanquerrek hori manua eman zuen horren debekatzeko. Bada, 5 urte ez dela gehiago posible. Eta jaz, hemen mobilizazioak, hemen Ipar Euskal Herrian mobilizazioak azkarrak eta handiak izan dira, ministroak errandauku prest zela gure errezebitzeko, eta hori da gertatzen, ordan guk esperantza dugu, garaian posible izan dena, berriz ere, plantan emaitea 2023ko ekainerako. Helburu horrekin goaz gu Pariserat, erranez, orokorki hizkuntza politika publiko erakinkor batentzat, froga hori, azterketa hori, behar da euskaraz pasatu, garaian zen bezala. Lehenago aipatu bezala, gaurko magazineko solasaldian, Maialen Ferreira eta Claudio Landa egon dira, eta horrela aritu dira frantziar azterketei inguru. Ikuste oso interesgarria eta oso zuzena iruditu zai gainera, Euskal Elkargoko ordezkariak Antxon Korrutzaik egindako azalpena, eta hor lehenengo ondorio bat argi dago, begira. Mobilizazioa eta jendearen borroka eta gogoa dagoenean da hori adierazten denean horrek emaitza ditu, ezta? Frantziar estatua eta gobernua oso itxiak dira eta izan dira beti euskararekiko, da le français c'est la seule langue, hau da, frantsesa da hizkuntza bakarra Frantzian, eta konforme geundeke Euskal Herria propiotzat errespetatuko balute, baina la France horretan dana sartzen da, ezta? Euskal Herria barne sartzen dut, ezta? Eta orduan, benetan, estatu jakobino hori oso itxia eta ez da hitz egiteko pres ere egon ez den estatua da. Eta herritarren mobilizazio mantendua detengabeak lortu du ja lehenengo emaitza bat. Hartzea eta badirudi, bentsa brebeta eta basoren kasuan, hau da azterketen kasuan, ontzat emango dutela azterketak euskaraz egin alizatea, ez da? Murgiltzearena bigarren pausua da, baina nik esango nuke oso garrantzitsuak izan da horiek, oso urruti gelditzen dira premietatik, beharretatik, euskara dituen beharretatik Euskal Herri osoan, begira. Hemen Bilbon, pasan astean, elkartu zen, urtero egiten dute konferentzia bat, hizkuntzare gutxien gotuen aldeko ordezkariak mundu mailan, eta Bilbon izan da, 3 egunez, 7. bilera egin dute hemen Bilbon, etorri dira mundu guztitik, Kanadatik etorri da aditu bat, ez da, Raymond Tevers, eta gero hemengo arartekoa ere tartean zen, eta izan da baita ere Agurne Gaubeka behatokiaren ordezkaria, eta egin dute azterketa hiperkritiko bat Frantziaren, Espainiaren eta Europako hainbat gobernu eta estatuen jarreraz, ez da.
Euskara beharko lukeia bat, ofizial izan Euskal Herri osoan. Iparraldean ez da inon ofiziala bat. Bigarren, Euskara ezagutu beharreko hizkuntza izan beharko litzateke Euskal Herri osoan. Ez da inon hemen ere, ez da ezagutu beharreko hizkuntza, ez da? Ez bakarrik hezkuntza sisteman, gizartean, hemen behartzen gaituzte espainola ikastera, behartu, konstituzioaren aginduz, eta Frantzian frantzesa da la seule langue, hau da hizkuntza bakarra. Hori da aldatu behar dena. Haue dira pausuak meritua dute, baina sakoneko arazoa da Euskal Herrian, Euskara ezagutu behar da. Euskal Herrian bizi den orok ezagutu behar du, da neurriak ipini behar dira, jendeak ikas dezan, doan ikas dezan Euskara behar den bezala. Jo, niri postu nahu, hainbeste gazte hain implikaturik ikustia, ez? Gaur goizian bai egonaz hain manifestazio batzuen argazkiak eta bideoak ikusten, eta nire ustez hori albiste ona da, ez? Frantziako hainbat eta hainbat gazte euskera ikasi eta euskeraz bizi nahi izatea, ez? Eurak etorkizuna dielako, ez? Eta borroka oso justua iruditzen zait, eta behar bada pixkanaka posible bihurtzen ari die gauza bat, Karmeloko oso ondo adierazten dagoen moduan, gauza hain zaila, ez? Frantziako gobernua oso itxia da eta hizkuntz politika osoa nahi dau ez Frantzia bakarra izatea, ez? Eta zaila da, baina pixkanaka gauzak lortzen ari dira. Eta kultura arloan aipatu dugu lehenago ere, gauekoak aisialdi programa aurkeztu dute Gasteizen, Adi. 27 jarduera eskainiko dira irailetik abendura arte eta egitarauak hainbat diziplina biltzen ditu. Herritar gazteen eta erakundeen arteko lankidetza oinarri hartuta, helburua da kultur interesak partekatzeko gune bat sortzea. Aurten, sorkuntza, musika, abentura eta aizia uztartzen dituen programazio berritzaile proposatzen dute, eta denboraldi honetako egitarauaren erdia baino gehiago euskaraz izango da. Programaren helburua batez ere da gazteei zuzendutako eskaintza bat, aisialdi alternatibo eskaintza bat eskaintzea, ez? Eta batez ere haiei ere proposatzea ez bakarrik aktiboki parte hartzea jardueretan, baizik eta ere jarduerak berak sortzen parte hartzea. Ekintzen artean, azpimarratzekoak dira, gorputz adierazpen eta pintura lantegia azaroan, euskarazko irakurle taldea irailetik abendura arte, eta sexualitateak bizitzen lantegia urritik abendura arte besteak beste. Lantegietan edota ikastaroetan parte hartzeko izena eman behar da gauekoa webgunean, eta gaurtik aurrera epea zabalik dago. Beste ekintzetarako berriz, epea hilabete lehenago irekiko da. Eta urruti joan gabe, Arabak Olarizuko erromeria berreskuratu du 2 urteren ondoren. Bertan izan da Bart Gasteizko erredakzioko lantaldea ikusi. Aurtengo Olarizuko erromeria euriak ezin izan zuen gelditu, ekaitza izan arren Olarizuko zelaiak bete ziren. Arabako hiriburuak Olarizuko erromeria tradizionala berreskuratu zuen. Jaia goizeko 9:00 hasi zen mugarri ibilbidea Gasteizko erdigunetik Lubiano eta Urribarri Arratzuako mugarrietara joan zen, 10 kilometroko ibilbidea egin zuen hain zuzen ere. Eguerdiko ordu batean babarrun jana izan zen Olarizuko zelaietan boiurrek antolatuta eta Arabako babarrun pintoak daztatzeko aukera izan zuten. Ni hartu dut, alobiak. Bai, hartu dut orain babarrunak uste dut. Bueno, nire zei gustatzen orduan. Arratsaldean haurjolazak, gargantua eta puzgarriak izan ziren protagonistak, bestalde, Udal Folklore Akademiako gaiteroek eta trikitizen bandak, erraldoi eta buruan dien konpartzak eta zirkinik bestaldeak ikuskizun ikaragarria eskaini zuten. Jolastu eta joan intxabeleak. Intxabeleak joan. Kruzara igoko naiz eta nire aitarekin hor dago. Eta bebai baka entera jango dut gero. Nada, ura edan, pizka bat. Ondo pasa. Eta bai, hasi Eta dantza egin.
Que somos nuevos, somos de Sicue. Pues nos han dicho que hay un palo donde se sube la gente y que nada, que viene todo el mundo a beber aquí desde por la mañana ya. Entonces pues aquí hemos venido. Zazietan euskal dantzak izan ziren Arabako dantzarien biltzarraren eskutik. Ondoren udaltzegizioa hirigunera bueltatu zen eta plaza berrian zezenzuzkoaren emanaldiak jaialdiari goi mailako amaiera eman zion. Eta zinemaldia aipatu dugu Lerroburuetan ere, Belodromoko kontzertu proiekzioa berreskuratuko du 70. zinemaldiak. Donostiatik Iruñara egingo dugu salto berriz. Abian da dagoeneko Nafarroako musika garaikidearen jaialdia, sorkuntza, esperimentazioa eta berrikuntza musikalari irekitako lehioa dugunak eta hilaren 17 arte izango da martxan egitarau oparoaz. Sandra Urra. Topaketa jardunaldi eta kulturrekintzaz betea hasi diogu iraiari Nafarroan. Ekonomia sozialean buru belarri dabiltzaten eragileek hitzordua dute asteburu honetan Tafaian burujabe egunarekin. Azoka ekologikoa ere izanen da geltoki gunean Iruñean eta komikiaren azoka ere zabalik da hilabete osoan zehar. Kantamaian Asfest ere izan da egun hontan Uharten, kaleko artea eta grafitien ingurumarian, eta asteburu honetan ospatuko dena berriz nak jaialdia. Igandea bitartean musika garaikideaz gozatzeko aukera Iruñeko toki hainbaitetan berraiatu da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan 12 taldearen infernua zutan kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian bihar arte.
dantzan dabiltzan horretan gabiltza, ideiekin dantzan, kontra esanka, aurkarietan baitago bizitza, nire euskara maitea, gorroto era berean, noiz aldatuko nire hizkuntza pozotzen dirauten baldintzak, ikasexista beratxakitzak, zer du garrantzia, tradizio kerraren amaik adibide, ta oain hasi berria, mendetan zehar eskandalu pila, Euskal Herri berdian, denak isili kontakizuniak, elizan eskutikan,